Hezkuntza Sailak Euskadiko 15 ikaslerik onenak saritu ditu gaur. Gazte horiek 8,75 gorako notarekin gainditu zuten batxilergoa eta sari berezien azterketan emaitzarik onenak lortu zituzten. Arantza Aurrekoetxea Hezkuntza Sailburu ordeak eta Begoña Garamendi hezkuntza berriztatzeko zuzendariak eman dizkiete diplomak. Horrekin batera, Toronton, Kanadan, 3 asteko ingeles ikastaroa eskuratu dute ikasle horiek guztiek. Ikaslerik onenak zientzietakoak ez da egia. Letratetakoa naiz da, gaina hizkuntzetakoa, nahi gustatzen zaitena hizkuntza dira. Ibai Zarauztarra, 10 atera zuen batxilergoan eta orain itzulpengintza ikasten ari da Gasteizen. Ez du gogoratzen nahi esan. Xukarek ez du gogoratzen ze nota atera zuen. Gasteiztarra da eta arte ederretako batxilergoa egin ostean filosofia ikasten hasi da Donostian. Adrian da zientzia puruetako mutila. Bilbotarra ingenieritza aeroespaziala ikasten hasi da Madrilen. Uste dut ez dagoela prototiporik. Azkenean, gustatu egiten bazaizu, zaila izan edo ez izan, benetan disfrutatu egiten duzu eta ondo pasatzen duzu ikasten. Gustukoa duzuna ikastea, hori da nota onak ateratzeko guztiek aipatzen duten ezinbesteko baldintza. Horrez gain, Nik uste errezeta modu honen adalak gauzak lasai hartzea. Nik uste azterketak egiten jakitea azkenean ere habilidade nahiko espezifiko bat dela, ez da badago. eta ikasketak amaitutakoan zer, ikasle ona izateak ziurtasunik ematen aldu? Guztiok pentsatzen dugu horretan ez esaten dugu, hainbeste ikasti ostean zer egingo dugu gure bizitzarekin. Arte ikasketetatik filosofia ikasketetara salida hondirikan ez dakibanik, baina gogotsu. Lehendabizi ikasketak amaitu eta gero-gerokoak.